Bueno, aretoak abandonatua da. Ni juten nahi zinea asteroia eta ez dago jendeik aretoetan. Hori, bueno, realidadea da. Gero, gertatzen da, zinemaldian de repente, dana jende ez betetzen da, alde guztiak hartzen da jendia eta, bueno, hori ez dakit, horren kontra gauza gutxi, ohiturak aldatu dira, etxetik konsumitzen da gehiago, eta bueno, pena da, porque zinea benetan aretoan eta jendeakin, nik uste dute, nire iritzia da, hobeto ikusten dela eta hobeto sentitzen diala gauzak. Baina, bueno, azkenean, importantia nik uste dela historia kontatzea, eta bakoitzak bere historia kontatzea, eta eukitzea askatasuna, zu nahi dituzun historiak, zuk nahi duzun moduan kontatzeko. Eta hori bai kezkatzen hau keixau. Zeren, orain plataformekin eta gertatzen nahi dana da, azkenean eurak ipine gaitu zela gu lanian. Eta gainera gu zeukaun ekosistema txikila hemen, pelikulak egiteko, ekipo, desentekin, baina nahiko modu, ekilibratu batean, hori da apurtu da. Rodajea dara alde guztietan, serieak egitea rodatzen, ointxe bertan igual 4 serie inguru honetan, Donostian bertan ez dakitare serie bat, 2 pelikula, hor aldean beste serie bat egiten nahi dian, aparruan beste bat, kaos bada, ez? Eta nik usten dut, ez dugula astu bihar seriak telebista dira da, niretako. Eta orduan, telebista izanik baita hor zuzendariak eta gidoilariak ezakeen beste potere. Orduan, proposatzen digu ipina gaituzte lanian, danok, modu oso, beste modu batera, eta da, eurak ekartzen dituzte gidoiak, ero interesak eta zu jartzen zaitu lanean, baina zuk ez dakazu kontrola historia. Eta horre bai kezkatzen hau, porque nik kalidade aldetik, behintzat nik maite dudan zinea, da oso zine personala edo ikuspunto berezi batetik kontatutakoa, eta hori bai dago arriskuan. Hori dago arriskuan, porque, besteak egin beste potera daka, dago arriskua hori ere galtzeko, ez? Eta igual egiteko modu horrek, inposatzea beste dana edo aldatzeko estiloak eta gauzak, ez? Ondarrabak izan zen oso, behar bat, Koldo Almandoz zeukana, Koldo Almandoz gertatu zaion pelikula bat zeukala euskeraz, eta ez lortu finantzioa, ez gendun lortu, hainbeste lan indagero, finantzioa, ez? Hori egiteko, orduan zeukan behar bat egiteko eta egin gendun ETV-ekin. Oso modu kaskarrean, zan nahi dut, kondizioak oso txarrak zantzia, porque ezin da seria, guk ezin dugu lan egin, eta ez dugu gehiago lan egin gola, oso komplikatua delako, porque ez dago denbora rodatzeko, ez dago denbora azkenean, korrika ibili barza, ez? Eta, gero etorri zen intimida eta izan zen justo kontrakoa, de repente eskerrak ekarri zuten historia nahiko, gai politxa zala, porque tokau leiken beste bat, eta igual esan hain erakargarria izango, baina hor kontrakoa gertzatzen da, oin arte ibili gara beti, dirua bilatzen, beti larri, beti denbora pilo bat finantziatzeko, denbora asko pasatzen finantziazioa bilatzen, eta de repente honek etortzen dira eta hartu gidoia, landu, mejoratu, lo que sea, baina, rodatzeko. Eta hori, guretako, enpresa bezala oso, gauza, ona, porque da, ipintze esan lanian, itezu lana eta bukatzezu, eta jazta. Eta, implikazioa ere, potentea da, porque denbora asko eramaten dutzu, baina beste modu lan itzen dozu, ez? Eta, hor oso ondo dago, ikasteko, ikusteko, eta batez ere laguna lanian ipintzeko ere, porque, ez da txarra. Eta gero, ni behintzat harritu nindun dimentsioakin, ez? Izan zen serie bat nahiko arrakasta dukize bana. Hori bai, hasieran, egunero entzatek ginoan notizia bat intibidari buruz, eta ez dakit zeman milioi ordu ikusi duten mundu osoan, ez dakit Uruguayen top batian dago, eta ez dakiz eta notizia hola, ja ez da existitzen da, ja bukatu da. Orduan, hor ere, reflexioak egiteko ematen dago, ez? Gu beti egon gara oitxuta, ni, por ejemplo, mamakin, azkenean moztu behar izan eban festivalako bidaia, porque
uste dut urte betean, hainbeste bidaian, hainbeste solasaldi negoen ja saturatua, zera beharra historia hori paritik entzeko eta beste batean sartzeko. Baina hau kontrakoa da, hau itxaso oso serio bat, eta egoten da zarata, izugarria biegunetan, da gero, bum, jazta ez, beste gauza bat. Orduan, bueno, aiga bizitzen boom bat ikusentzunezkoena, baina ez dakit nik ze puntutaraino honek irango daban, ez dakit. Muga bat markatzearen, haupatxe bestetik, gaur arte ondan evoluzioa zinean, importantia da. Ikusten dut, azken aldian ez dela pelikularik igual estrenatzen bastakit ofizialen euskeraz. Por ejemplo, hori, bueno, igual beste toki batzutan ibili galako lanak egiten, edo igual, bueno, ez galako hainbeste bez. Baina, bueno, nik uste dute badaudela elemento asko, jarraitu behar dagoela elkarlanian, eta bada zinemaldia, guretako dela kriston babesa, hasieratik gaur arte, beti babestu dozku, eta horrek egiten dago ere beste danak ere bizkate sartzea indar hortan, ez? Eta telebistak ere ematen ditu kriston babesa ematen dago. Nik igual kritikatzearen, igual euskerazko lan gehiago babestu beharko leukie, baina bai hor dago eta bueno, instituzioak ere, jaurlaritzak ere apoiatzen du, baina hainbeste pelikula daude, oso zail, da oso exigentea gaur egunean, eta hori hona da. Porque hain exigentea, kalidadea ere goraka hori gala. Orduan, bueno, uste dut garai politak bizitzen nahi gala, aurten nik flipau dut bebai, ez dakit, estrenatu diala hemengo pelikula asko Canesen, adibidez Estiu Resolan korto hori eta beste batzuk. Eta, esatezu, ze ondo ez, dator jendia bebai gauza askokin, nik topatze ditut zinemaldian gaztiak goguakin gauzak egiteko. Eta, bueno, eta dana tope, ez, kimuakiko xorta hau oso berezia da bebai, emakumez beteta. Eta, bueno, oso momentu politxa nik uste bizitzen nahi gala.